Eta behin, ongi etorri, Plentziko Erreilurrak elkarte ekologistaren aldetik. Gaurko ekitaldiak bi helburu ditu. Alde batetik, atera berria dugun liburuaren aurkezpena, zertzela txiki batzuk emotea, nahiz eta mezkero zuetako gehienak irakurreta izan, seguro, ez da? Eta, bat-emateko duta. Eta gero, platera, bigarren platera edo fuertea izango da, Eliza Zeiz Muritaren izalditxo bat, Plentzi eta klimaldaketaren kontuan. Orduan, aurkeztuko zaitxuet, Eliza Andrie eta ama, eta oso jatorra, testigo bihauz hemen. Eta orduan, bera prestatu da, esaten dana, Fortemorrin, onaino etorri, Bilboti bizita, pinpan, eta osake, gero atento gomez, gainera, fora parte kortesia, daukase esan handia. Urte askotan egon da Basque Climatic Centerren, edo esaten da moduko ikerlari moduan, orain eskola maten universitatean, eta zer esan dauka. Eta guk, gure helburua izango zen, hitzaldi honekin eta asmotan daukagun, hemetik eta aurrera, hiero lehenengo asteazkenean, halako testo inguru honetan egitea, asmoa izango zen, zerbait ikasi aldugun, gure seme-alabei izten dut dugun Plentzi edo mundua pixka bat txukunago edo, behintzet dauen ara baino, pardon, horren harira da hitzaldi hau, klimaldaketa eta Plentzian zera inadokan, eta urrengoa. Eta torren hilean, energi komunitateak, Inerreko lagun batzuk etorriko dira, eta urrengoan, hirugarrenean, abenduan, asmoa daukagu, baso kontuetan aritzea, hitzaldi bat. Bai, prestatu dut PowerPoint edo antzeko zerbait, pixka bat zertzela batzuk emateko, liburuaren testuinguruan. Liburua esan, artikulo eta zenbait iritzi ezberdin ikuspuntu ezberdinetatik, isuskitzaren ikuspegi holistiko bat emana izan dugula, edo esplikatu, komentatu, jendearengan pixka bat, pizteko zerrete dagoen hor edo zer dan hori, ez? Bueno, 10 artikuloko osatzen dute, isuskitzako Erreilurrak, iragana eta etorkizuna. Horrek guztia batera argitaratuz, nahi dugu ikuspegi holistiko eman hori da. Eta horren Plentziko Erreilurretan gure taldean hasitako egitasmoaren berri hori ere ematea nahi dugu, edo plazaratu nahi dugu. Ataletako bat da, isuskitzako herri basoa, parte hartzeko ekimen bat. Orduan, azken urtetan, Erreilurren erabilera berrietara bideratzeko egindan lanaren berri ematen da. Bereziki, jendearen parte hartzearen dut. Jakin badakizue, zelan simetiki batzuk eta berraldaketa bat eta egin dugun. Gero beste bada, isuskitze, urme denbora batean, betea, Josun Arrotaitxek isuskitzako bertan baserri batean jaioak txikitan bizi izandako kontatzen du, bere txikitako bizipenak. Harin nahi egin, gero, bizkate galderak ideu. Gero, urrengoa da, bizkata ikuspegi geologikoa, orduan, geologia irakasle bat, Mikel López horrek, bertako arroken ikerketa egin dau, lursail horretarako zein diren zuaitz eta espezie egokienak eta proposenak. Horretzako zuen are-harriak. Gero, badago proiektu bat, baso historiko didaktikoaren egitasmoa. Patxigalek, Pirenaika handizkariko errektore eta toponimen adituak, basoa berreskuratzeaz batera, mendiko bideak ere berrerebeko direla hartarazten dugu, eta horretarako mendizale mezetarako emendako zuen proposamena. Ibilbide batzuk. Gero, bianistasuna, beste atal bat, bianistasuna. Orduan, artikulu horretan, Inigo Zaranda biologak errepaso bat egiten du, hango landare eta animaletan harreta jarriz. Lur zailo horretan, bizi da besteak beste, apioaren endemismo bat. Hau da, munduan, bertan hemen alboan bakarrik aurkitzen dana. Apion
Graviolenses Butroenenses. Hau da, Butro izena mundu guztian zabaldu egin dagoena. Hortxe duzue, eta gero, suposatzen da, hor nonbaiten egongo dela. Gero, beste atal bada, Isuzitzako udal partzelen jatorria. Orduan, horre, David Kerstelok irakasle eta hemen alkate izan dagoak, azaltzen dago zehatz egungo Isuzitza zoaren eta bereziki bertako herri lurren jabetzaren historia. Nondik eta zelan sortu zen Isuzkitza, eta horre... Gero, bada beste proiektu bat, eta Marta Zelai berak egindako paisaietan adituak 6.000 metroko lursail batean egiten ari da ekimen bat. Bere diseinua jarraituz, Plentziako institutuko ikasle irakasleak, baita beste herritar batzuk ere, baso jangarri bat osatzen ari dira. Jangarria eta ez jasangarri bakarrik. Espezie eta varietate askotariko frutargolak landatuz eta zainuz. Azien zarearen elkartetik ere badaukagu laguntza, eta hortik atoz zuaitzak. Eta, Euskal Herrian zehar berreskuratutako varietateak eta, hortzea kontua eta proiektua. Baso jangarria. Hortzea duzue diseinua, planoa, zerrenon, eta, bada proiektu bat. Eta gero, Jesus Arranok artikulu honetan, gure elkartekide bat, azaltzen dugu gure nondik norakoak, ez? Eta, eta hor dekuzue partean, pixka melankoliari kaso eginda, hasierako lehengo landaketa, ez? Ez gara intzarra, baina, melankolia puntutxoak noizean bezartzen gara. Eta, gero nahikarrek egin dago monetizazio bat CO2-ren izurketaren kontuan, eta horren partzela horren karbono organikoaren bai izurketa, bai zurraketa, ez? Eta, gero beste bada itxas zentzileratek el bosque y la pesca, saltzen duzku Mikel Serranok ze garrantzidekon basoak arrantzarekin. Hau oinarrituta dago Japonen egindako ikerketa eta praktika benetako bat, non baso, kostaldeko basoa aldatu egin eta nabarmen igo izan arrantzaren emaitzak, arrantza artesanalaren emaitzak. Eta hori, ez, Jesus? Horren, zera. Eta gero bukatzeko, liburua gustatu dela, Javier Laporta maketazio eta edizio lanei esker, Jon Balsera Montañen argazkilarien esker, eta Jokin de Pedro, hemen, presente komunizazioei esker. Eta orduan, hau da pixka bat labur harin, zeka ez moa da, zure pixka bat itxi horrela, eta liburu hori zen. Klaru da, ez ez da Plentzi, Donosti da, baina oso argazki polita da, eta askotan erabiltzen du nire aurkezpenetan. Eta, Josebak esan zidanean, konbidatu ninduenean, ona etortzera, esan zidan, Plentziaz hitz egitera, eta esan, Plentziaz bai, baina niri beti gustatzen zait horrelako ikuspegi orokor bat, ez? Klimaldaketa zer den, nondik datorren, eta gero, zientziaren ikuspuntutik. Así que Plentziaz hitz egingo dugu pitintxo bat, baina, nire asmoa ere da, nolabaiteko sarrera bat egitea, ez? Klimaldaketa eta, zehazki kostaldeko arriskuetara. Etxean gaudenez, edo gertu gaudenez, momenturen baten ikusten baduzue, gauzaren bat ez dagoela argi, esan, eta, hau ere elkarrizketa bat, ez? Izan daiteke. Askotan hasten naiz nire aurkezpena NASAren modelizazio honekin. Oso modelizazio ikusgarria delako ere bai, baina nolabait hainbat pista ematen dizkigulako klimaldaketaren inguruan, ez? Ez da BC3 egin dugun ezer, hau YouTubeen edo NASAren orrialdean lortu dezakezuen zeo zer da,
Eta ikusten duzue, edo igual txiki ikusiko duzue, baina bueno, hor urteak doaz aurrera beheko partean, eta han goiko partean ikusten duzue, koloreak nolabait temperatura igoera adierazten duela, ez? Gero eta hori gorriagoak, temperatura handiagoa, urdinak, temperatura txikiagoa, ez? Hau da, 2014-2018 azkenengo argazkia, bale? Orduan, zer ikusten dugu argazki honetan? Lehenengo gauza da, beroketa nolabait nahiko argia dagoela. Egia da, oso eskala ikusgarria, erabiltzen dutela. Baina hau da, hauek dira datuak, hau da ikusten ari garena. Galdetzen dudanean, klima aldatzen ari da, askotan esate duzu, temperatura da, temperaturan ikusten dudala adierazlerik argiena. Ikusten dugu temperatura igo dela, ez duzu ikusten, jarretzaketa. Ikusten dugu ere bai, iparraldea gehiago berotu dela, hegoaldea baino, eta gero gauzak ez direla modu berean leku guztietan gertatzen, ez da aldi berean ere, ez? Orduan batzutan, ez dakit, komunikabideetan eta agertzen dira, segaitik dagorrelako hotz bolada bat neguan, ez? Non dago klima aldaketa? Klima aldaketa egotea edo temperaturek gora egitea ez du esan nahi beti momentu oro temperaturak gorago egun behar dutenik, ez? Normalean hitz egiten da munduko batez besteko temperatura. Karo, hori da asko batez betetzea, ez? Baina, erregistroek, datuek eta zientziaren ikuspuntutik beti evidentziak bilatzen ditugu, eta horrelako argazkiak emate dizkigute. Klima aldatzen ari da, hemen ikusten dugu adibidez, izotzaren edadura, ipar buruan, bale? Eta noski, ez daukagu hainbeste denborako seriea, eta ikusten dugu lerroak zigizaga egiten duela, baina nolabait oso beherantzko joera nabarmena daukala ere bai. Hau ere oso argia da ikusten ari garena, da gutxi gora bera, hamarkada bakoitzeko 13% gutxitzen dela izotzaren edadura. Ez bakarrik edadura, zabalera ere bai, eta horrek beste nolabaiteko prozesuak, hau da, ez da beste ideia bat, ez da prozesu lineala, prozesuak areagotzen doaz. Horrelako irudiak gero eta gehiago ikusten ditugu komunikabideetan ere bai, eta interneten eta sare sozialetan, lehen izotza zegoen lekuan, dagoeneko ez dagoela, ez? Hori gero eta maizago ikusten dugu, orduan munduko glasiar, orokorrean munduko glasiar gehienen atzerakada nabarmena ematen ari da. Gero, hau grafika honek erakusten du ozeanoak duen berotasuna, ozeanoak xurgatzen duen beroa. Eta, ikusten ditugu 3 lerro desberdin, desberdintasunak daude hori neurtzeko sistemaren arabera, baina ere bai joera oso nabarmena da. Eta gainera ikusten ari garena da, klima da, ozeanoa da klimaren erregulatzaile oso garrantzitsua. Eta azken hamarkadetako temperatura egoera gehiena ozeanoak xurgatzen du, eta horrek beste prozesu batzuk jarri ditu martxan. Eta ikusten ari garena da, ozeanoetan ere beroboladak areagotzen ari direla. Beroboladak ez dira bakarrik lurra zalean gertatzen, ozeanoan ere jasaten ari dira. Eta hau da, 20. mende hasiera alderatuta, 2016 arte nola igo den beroboladen egunak, nola igo diren zenbat egun gehiago dauden itsasoan. Orduan ikusten dugu ere, oso adierazle handia da, itsasoa ere berotzen ari dela. Hau askotan gazteek gero eta gutxiago ezagutzen dute pelikula hau, baina suposatzen duzuek ezagutuko duzuela Ice Age, orain dela, ez dakit, hamarkada bat, edo igual ja bi, oso, adierazgarria izan zen pelikula bat, ez? Gure glasiazioari buruzko pelikula bat. Egia da, lurraren historian zehar, glasiazioak eta garai epelak egon direla, eta prozesuik naturalak izan dira, ez? Orain dela 20.000 urte inguru amaitu zen glasiazioa, eta karo, ze gertatu zen glasiazioa amaitzerakoan, pentsa ezazuek glasiazio honetan,
iparburuko izotz geruza heltzen zala gutxi gora bera Frantziko Bretaineran. Osea, izugarrizko geruza zegoen. Hori guztia urtzerakoan ze gertatzen da? Ba, itsasoak gora egiten duela. Orduan, ikusi duguna da, azken 20.000 urtetik, orain dela 7.000 urtera arte, itsasoa, hemen ikusten duzu, hau da, itsasoan nola igotzen ari zen, hau da, minus maila bat, metrotan. Bueno, ikusten duzu, 40 metro minusera ere iritsi zala itsasoa, ur guztia gordeta zegoelako iparburuko izotz geruza handi horretan, izotz geruza hori urtzerakoan gertatzen da, itsasoak gora egiten dela. Baina azken 7.000 urtean nahiko egonkor egon da. Gutxi gora bera, orain dela 7.000 urteko euskaldunek, gure arbasoek eta guk itsaso bera ezagutu dugu. Zer ikusi dugu, zer ikusi dute zientzialariek eta hau EHUko geologoek egindako ikerketa bat da, 1900 urtetik aurrera, hauek dira mareografoak eta hau da paduretan ikusi diren erregistro fosilean bidez lortutako datuak. Ikusten duguna da 1900 urtetik aurrera itsas mailak gora egiten duela, berriro. Hau da, 7.000 urtetan egon da egonkor, eta 20. mendetik aurrera, zeo zer gertatzen da, eta itsas maila berriz gorantza hasten da. Gorantza zenbat? Bueno, 2 milimetro urteko. Ja, lasai, gelditzarete, zoren ostean. Horrek esan nahi du, gutxi gora bera, 19. mende amaieratik gaur egunera arte, 21 zentimetro igo dela itsas maila. Karo, zer gertatzen da? Bueno, 80ko hamarkadan hasten dira satelite bideko neurketak egiten, eta horiek oso zehatzak dira, mundu osoan zehar hartzen dira, eta ikusten dana da azelerazio bat. Dagoeneko 3,3 milimetro urteko, eta gorantza dikoa, bale? Bueno, orduan ikusi dugu, klima aldatzen ari dela, edo klima adierazle batzuk aldatzen ari direla, urrengo galdera izan daiteke, baina zergatik aldatzen ari da, ez ote da ziklo natural bat, edo zer gertatzen ari da, bale? Bueno, danok ikasi dugun bezala, badago gure atmosfera sortu da, negutegi gasei esker, bale? Eta gure atmosfera da prozesu bat, eta negutegi gasen prozesua eta gure atmosferarena erabat naturala da, eta horri esker, bizitza garatu ahal izan da gure planetan. Hau da, prozesu natural ona izan da gure bizitzerako. Karo, 19. mendetik aurrera zer gertatzen da? Industriar iraultzaren ondorioz, erregai fosilak erretzen hasten dira, eta horrek negutegi efektuko gasen kopurua handitzen du atmosfera. Imagina ezazue, igual kimikari batek hile ingo ninduke, baina imagina ezazue horrelako belaki batzuk egongo balira gure atmosferan beroa zurgatzen, ez? Belaki gehiago baldin badago, bero gehiago gordetzen da atmosfera horretan, ez? Hori da nolabait negutegi efektuko gasek egiten dutena. Gaitasuna daukate, bero hori zurgatzeko. Gas gehiago, molekula gehiago baldin badago gure atmosferan, gas bero gehiago gordetzen da atmosfera horretan, bai? Naturala den prozesu bat, industriar iraultzaren ondorioz eta orduztik gertatu den erregai fosil guztien erretzearen ondorioz, areagotu egin da. Hau da, ez dizuet esan, baina CO2 edo karbono dioksidoa da negutegi efektuko gas tipikoa, ez? Beti igual irakurtzen duguna, egunkarietan, edo gehien ezagutzen duguna. Gehiago daude, metanoa, NBO, ur lurrina, baina tipikoena CO2 da. Eta gainera, klima aldaketaz ari garenean, askotan gas desberdinen ekarpena CO2 unitatetan ere neurtzen da, bale? Orduan nik erabiliko dut beti CO2a, naiz eta, jakin ezazue ez dela gas bakarra. Hemen ikusten dugu, trampa dauka argazki honek, orainak gutxiko dizuet, baina hemen ikusten dugu CO2aren kontzentrazioa atmosferan. Azken 2018 urtetan, bale? Ikusten duzue dagoeneko, egon dela momentua gitxi gora bera, egonkortasun batean, hemen badaude horrelako, ez da lerro laua, baina egonkortasun batean mugitu da, 280 ppm da parte por millón, da neurtzeko kilometroak izango badira bezala, neurtzeko unitate bat, bale? Egonkor mantendu da, eta gero hemen,
1800 inguru, zeo zer gertatzen da eta CO2 kontzentrazioa handitzen hasten da atmosfera. Eta badakizuen non dagoen gaur egun? Bakizue? Bota. Ojo. Hor. 220 ppm aurten gainditu dira. Ez batez bestez, eguneko maila izan da, baina 200ko muga gaindituta dagoeneko. Vale? Norbaitek esan lezake, baina agian prozesu natural bat da. Tokatzen zaigu, eguzkiaren aktibidadea, hori batzuetan entzuten dugu ere bai. Hemen ikusten dugu azken 200.000 urteak. Gorriz ikusten duzuen lerro hori temperatura da. Eta urdinez ikusten duzuen lerro hori CO2aren kontzentrazioa da. Ikusten duzue zeo zer harrigarria grafika honetan? Parekoak direla, ez? Paraleloak direla gutxi gora bera. Orduan, temperatura altua gaur egunaren pareko zegoen garaian, interglaziala ditzen diogu edo garai epela, CO2 kontzentrazioa ere handia esan. Eta glaziazio garaian jeisten zan CO2 kontzentrazioa. Eta orain badakizue, hau da 250 ppm, orain badakizue CO2 kontzentrazioa hementxe dagoela. Hortiko, baina gainera, badakigu azken 650.000 eta orain badakigu azken 800.000 urteetan ere CO2 kontzentrazioa inoiz ez dela 300 ppm-tik igo. Beraz, azken 8.000 urteetan bizi den garai berezi batean gaude. Inoiz ez da gertatu ez, garai geologiko batzuetan gertatu izan zen. Baina azken 8.000 urteetan ez da gertatu. Aldaketak klimatikoak egon dira, klimaren aldaketak egon dira, glaziazioak eta garai epelak egon dira, baina CO2aren kontzentrazioa inoiz ez da muga honetatik pasatu. Eta orain hemen gaude. Zergaitik gertatu da? Hau da, gizakiak sortutako CO2 isurpenak. Hemen daude lur erabileren aldaketa, deforestazioak bere eragina dauka, landareek dakizuen CO2 surgatzen dutelako eta gordetzen dutelako, baina, hemen egon dira garai batzuk non garrantzitsuagoa izan den, orain ez da hain garrantzitsua, baina ikusi gune gris hau. Hau da, erregai fosilen ondorioz sortutako isurpen guztiak. Orduan, zientzialarion artean, ia erabateko guztizko adostasuna dago, baina ez adostasun politiko bat edo adostasun bat evidentziarik gabekoa da. Evidentzia, existitzen diren evidentzia guztiek erakusten dute gizakiaren aztarna erabat argia dela gertatzen ari diren aldaketa guztietan. Modu bat ulertzeko nola funtzionatzen duen isurpenen kontua hau da, imagina ezazue gure atmosfera bainuontzi bat dela. Lurraren historian zehar, bainuontzian sartzen ziren negutegi efektuko gasak, hor ura litzateke, eta ustulekutik ateratzen zirenak gitxi gora bera oreka batean egon ziren. Gora eta bera, baina oreka batean. Orain ikusi dugu, CO2aren kontzentrazioa dagoela, desbokau. Horrek, hemen izango litzateke ur maila igotzen jungo balitz bezala. Zer egin dezakegu ur maila hori agian estabilizazio terminoa entzun duzu inoiz. Orain bilatzen dena da estabilizatu CO2 kontzentrazioa atmosfera. Zer egin dezakegu ur maila hau gelditzeko? Bi aukera daude. Bata da txorrota itxi, eta bestea ustulekua handitu. Ustulekuak zeintzuk dira? Basoak eta ozeanoa. Eta ikusi dugu ozeanoak dagoeneko, ozeanoa egon dela bere lana egiten eta beroa surgatzen. Basoek ere bai. Baina basoak ekosistemak dira, konplexuak dira.
Ze gerta daiteke, Kanadan gertatu zen bezala horrelako gaixotasun bat etortzen bada. Eta bat batean, hainbat azalera baso hiltzen bada, ez? Nahi dut, hau izan daiteke konponbidearen atal bat, baina ezin da izan geure karta bakarra. Bale? Txorrota itxi beharra dukago. Adibide honetan gustatzen zaidan beste gauza bat da, txorrota gaur egun guztiz itxiko balitz ere, ur maila bertan legoke. Bai? Hau da, txorrota ixteak ez du esan nahi klima aldaketak atzera egingo duenik, esango du gelditzen ari garela prozesua. Baita ere, aldaketa batzuk gertatu direla edo gerta daitezkela ur igoeraren ondorioz, CO2 kontzentrazio honen ondorioz. Bale? Nola itxi dezakegu txorrota? Bueno, hor dago koska, ez? Arazo global bat da, berdin dio non sortzen diren isurpenak, Txinan, Estatu Batuetan edo Euskal Herrian, baino ontzira dijoaz danak. Arazo globala da, ekonomiak eta gizartea guztiz eraldatu behar dira, eta nola egin hori, gure bizimoduarekin bateragarria izan daitekeen modu batean, ez? Horregatik hitz egiten da, trantsizio bat ez egin behar dela. Ez da gauza bat, gaurtik biharrera egin daitekena, baizik eta prozesu bat izan behar du. Erkidegora etorrita. IOBek, Eusko Jaurlaritzak, urtero argitaratzen du erkidegoaren negutegi efektuko gasen inventarioa. Badakizue zeintzuk diren edo zein den sektorerik garrantzitsuena erkidegoan negutegi efektuko gasen sortzaile bezala? Horien artean dago, Suspenso, total. Zein? Hondakinak. Eren bat energia eta beste eren bat garraioa. Sorreraren ikuspuntutik, Ikusiko bagenu sektore bakoitzak kontsumitzen duen energiak eta horren barneratuko bagenu isurpen ez zuzenak, hor industriaren gaztatxoa dituko litzateke eta murriztuko litzateke pixka bat energiarena. Baina erkidegoaren bi eren sortzen ditugu energia sortuz eta mugituz. Eta karo, txorrota hori itxi nahi badugu, jakin behar dugu non sortzen diren isurpenak. Eta zer egin behar diogun aurre, noski hau, herrialdez herrialde eta eskualdez eskualdere aldatu egiten da. Hemen, nekazaritzaren partea edo zatia edo ardura txikia da, mundu osoari begiratzen badiogu, 125 inguru da, isurpenen 125. Ez bakarrik nekazaritza, nekazaritza, abeltzantza eta basokudeaketarekin erlazionatutako guztia, bale? Baina hemen, txikitsua da. Baina, nire hitzaldia kostaldea zijoa, baina, hau ere nik uste dut garrantzitsua da ulertzea, nola sortu den klima aldaketa, zerk sortzen duen eta nola egin behar diogun aurre, ez? Eta, erkidegoan daukagun erronka batez ere energia eta garraioa lirateke, guri begira, noski. Bale, zer gertatzen da klima aldaketari aurre egiten ez badiogu? Bainontziko ur maila hori gorantza, jarraitzen badu. Hemen egingo dut, edo mugatuko naiz pixkat, kostaldeko guneetara. Kostaldeko guneak mundu osoan zehar, kontinenteen 2% errepresentatzen dute. Baina mundu osoko populazioaren 10% gordetzen dute. Eta gero eta jende gehiago mugitzen ari da alde batetik hirietara, hau da prozesu bat globala, batez ere garapen bideko herrialdeetan gertatzen ari dena, gero eta jende gehiago uzten ari da gune ruralak eta hirietara dijoa, baina kostaldeetan ere bai. Esposizioa edo arriskuan dauden aktiboak 65% da dagoeneko. Eta hurrengo etorkizunean hori bikoiztu egin daiteke.
orain arte, gogoratzen duzu uda hontan Alemaniako uholde ikaragarriak, Alemania eta Belgika eta Karo, hor jende asko esaten zu, bueno, ez klima aldaketa bai edo ez, hori ere da nola garatu ditugun gure herriak eta noski, hori horrela da. Eta gaur egunen arte edo orain gutxira arte, faktore nabarmena kaldeen ikuspuntutik nola garapen hau izan da, ez? Nola garatu dugun gure gizartea, ibaien ertzeetan eta kostaldean eta bar. Klima aldaketa da faktore gehigarri bat, ez? Da etorkigu eta esaten, bueno, ez da bakarrik non garatu zaren, baizik eta orain aldaketa bortitzagoak etorriko direla, bale? Orduan, hau ere badakigu kalte gehienak orain arte izan direla, txarto garatu garelako nolabait, ez? Edo modu ezegokian, baina etorkizunean klima aldaketak rol handiagoa izango du. Euskal Herrira begiratzen badiogu, gure biztanlegoaren 60% dago kostaldean. Eta gure aktibo ekonomiko eta industrialen 30% kokatzen da kostaldean. Eta gainera ezagutzen duzu gure kostaldea, oso bortitza da, hondartzak oso txikitsuak, eta enkajonatuak edo mugatuak paisaiagatik, gure geografiagatik. Esan nahi dut, zaila da hori aldatzea, ez? Jokatzen dugu muga fisiko batzuen artean. Lehen aipatu dugu itsasmaila igotzen ari dela. Eta igotzen hasi dela, ez? Apeatu ditugu 3 milimetro, eta ze gertatuko da etorkizunean? Egia esan, ez dakigu. Zer esan nahi dut ez dakigu? Esan nahi dut gauza askoren menpe dagoela. Orduan, zientzian edo klima aldaketaren zientzian lan egiten dugu agertokiekin, eszenarioekin. Horrek esan nahi du agertoki horiek beteko direla, izango direla, ez bereziki, horiek dira aukeratu ditugun etorkizun batzuk adierazgarriak direnak. Adibidez, gure isurpenak sakon murrizten baditugu, klima aldaketa txikiagoa izango da, eta itsasmailaren igoera murriztuko dugu. Ez murriztu, baina geldituko dugu, motelagoa izango da. Baina gure lana egiten ez badugu, mundu osoan zehar, eta hemen ere bai, eta klima isurpenek gora jarraitzen badute, klima aldaketa areagotzen bada, itsasmaila igoko da gehiago, eta horrek kalte handiagoak ekarriko ditu. Horrekin, zer esan nahi dizuet? Lan egiten dugula etorkizun aukera desberdinekin. Badakigu zer gerta daitekeen isurpen kopuruen arabera, edo garapen ekonomikoaren arabera. Orain, etorkizuna zehazki zein izango den, variable horien guztien menpe dago. Eta horregatik, nik uste, uda hontan ere argitaratu da IPPS-ren, badakizue da panela, zientzialarien panela, nazioartekoa, txostenean esaten zuten, premiazkoa da ekitea, baina oraindik garaiz gaude. Honekin esan nahi dut, badakigula isurpenak sakon murrizten baditugu, geldituko dugula klima aldaketa egin handi batean. Naiz eta aldaketa batzuk martxan dauden. Gogoratu baino ontzia eta oraindik ura goian dagoela, baina mantenduko dugu ur maila hori berantza. Total, gauza da. Zer erakusten dizuet hemen? Lehenengo begiratu diezaiogun taula honi. Taula honetan ikusten dugu itsasmailaren etorkizuneko agertokiak. 2030 begira, agertoki guztiek erakusten digute gauza beretsu bat. Itsasmaila igoko dela 10 eta 15 cm. 2050 ere, esan dezagun, 25 zentimetrokoa izan daiteke, 20 eta 30 tarte. Oso desberdina izan daiteke, etorkizun luzera begiratzen badiogu. Zergaitik, hor, isurpen murrizketaren eragina askoz ere nabarmenagoa izango da. Gauzak ondo egiten baditugu, itsasmaila Euskal kostaldean mugatu daiteke 45 zentimetro inguruan. Gauzak okerrago egiten baditugu, iritsi daiteke 70 zentimetrotara. Bataz bestez. Hau da, aukera txikia dago, baina datu hauek oraindik okerragoak izan litezke. Zenolako eragina dauka klima aldaketak eta itsasmailaren igoera
kostaldeko gertakarietan. Bueno, hau da gaur egun edo iragan hurbila. Hau da gure gaur eguneko itsasmaila. Itsasmaila honen gainean gertatzen dira muturreko gertakariak. Gertatzen dira olatu bortitzak, bale? Orduan, honen arabera, olatu bortitzak daudenean, hilean behin ur maila hau izan dezakegu. Urtean behin ur maila hau izan dezakegu. Hau probabilidadea da, estadistika da, bale? Gero eta probabilidade txikiagoa, adibidez, hau, mendean behin gerta daiteke ur maila bat, baina gero eta altuagoa da, bale? Hau da, mendean behin gerta daitekeen kostaldeko gertakari bortitza, bale? Kogoratuko dugu gero 2014an gertatzen. Zer gertatzen da, maila hau, gure oinarria den maila hau, gorantza badoa, kasu honetan bezala, gainean gertatzen den guztiak ere, gora egiten duela. Lehen, ur maila hau, mendean behin bakarrik gertatzen zen, baina etorkizunean, hau ez du esan nahi zera zuzena, baina diez IPPC esaten digu, lehen mendean behin ikusten genuena, etorkizunean ikusi dezakegu 10 hamarkadan behin. Hau da, itsasmaila berez ez da bakarrik itsasmaila gertatzen dela, da horren gainean gertatzen diren beste gauza guztiak. Adibidez, 2014an, hau benetako argazkia da, Zarautzen, bai? 2014an gertatu zen muturreko gertakaria. Bueno, pues ikusten duzue, azkenean, noski, hemen hau, danatunak izango balira, pues kalteak txikiagoak izango lirateke giza sisteman, ez? Dunak kaltetuak izango lirateke, baina, bueno, gero hori berreskura daiteke. Esan nahi duan horrekin, itzulita zer da, klima aldaketa edo garapen sozioekonomikoa. Bueno, dira biak, ez? Guk garatu gara modu batea, baina orain datorkigu klima aldaketa honen gainean, bale? Garai beretsuan, pues ikusi genuen hau Bermeoko portua, ez? Kaltea ez da izango bakarrik etxe bizitzatan, ez da izango bakarrik ekosistematan, azpiegituratan, errepideetan, klima aldaketa ez da bakarrik hartz zuriaren arazo bat, bale? Da gure sistema osoari eragingo dion arazo bat. Kostaldea edo itsasoari begira, ekosistemek ere ikusi dugu, bero boladak gero eta maizago gertatzen direla, eta arazoak egon daitezkela, dagoeneko espezie batzuen migrazioa ikusten ari gara, globalki, honek, astiko zientzialariek nik baino askoz gehiago daukite, baina, arrantzeleek ere, segurazki jakingo dute eta ikusiko dute, espezie batzuen jokabideare aldatu zijoala, bai? Badaude espezie batzuk oso simbolikoak direla, ez? Adibidez, hau da, Australiako koral harresia. Eta esaten dute, temperatura 2 gradu igotzen bada, por cierto, ez dizu galdetu, badakizu zenbat igo den temperatura? Aro aurre industrialekin alderatuta. Zenbat? 1,5. Bueno, 1,1. Bai? 1,5 da Parisko akordioan adostu zen muga bat. Parisko akordioak esaten du, herrialdeek hartzen dutela konpromisoa munduko batez besteko temperatura 2 gradutik behera mantentzeko eta ahalegin guztiak egiten 1,5 gradutara mugatzeko. Batzutan hau esaten duena esatute, gradu bat bakarrik, ez? Baina azalpena da, pentsa ezazue, sukarra daukagunean, ez? Gradu bat egotzen denean, gaude hortxe. Baina 2 egotzen denean, ja 38 gora, arazoak izan ditzakegu, eta 3 gradu igotzen bada, orduan ja, medikuaren gana, ospitalera joateko moduan gaude, eta bale, ez nahi dut. Klima sistema komplexu hontan, gradu bateko desberdintasuna oso handia da. Eta lehen ez dizuet, ikusten zen, ez dizuet azaldu, baina glasiazio eta interglasiazio, edo glasiazio eta aro epel baten arteko desberdintasuna izan daiteke 8 gradutakoa. Ez da inbeste, eta orain bizi gara garai epel batean, eta bultzatzen ari gara temperatura goratzen.
Bueno, karo, temperatura honek, gugan ez dauka horrelako eragin hilala bizikoa, baina ekosistema batzuetan bai. Eta ikusten duguna da, 2 gradurekin, ia mundu osoko koralak egon daitezkela arriskuan. Euskal Herrian ez ditugu koralak, baina baditugu gelidio malga hauek, hau da gauza bat orain dela iguala urte edo, aurkeztu zigutena EHUko zientzialari batzuek, goratzen orain bere izena, baina jartzen baduzue Vimeon gelidio malga, aterako zaizue bideoa oso polita da, eta bideotxo bat da, hauek dira bideoaren pantailasoak, eta gainera Mikel Laboaren abesti tristetxo batekin, eta keskatzeko modukoa. Baina, alga hauek, ez direnak koralak, baina gure kostaldeak oso garrantzitsuak direnak, ni ez naiz ekosistema hauetan aditua, baina, azalpena zan nolabait alga hauen rola dela basoena bezala lurra, bai? Dira, beste espezie batzuk bertan garatzeko beharrezkoa den habitat bat. Eta hau ez da bakarrik klima aldaketaren ondoriozkoa, bideo hau ja dagoeneko 10 urte edo izango ditu. Eta, azkenean gizakiaren presioaren ondorioz gertatu den arazo bat, baina honi berriro ere gehitzen zaio klima aldaketarena. Bale, plentzian, aztertu hau nire tesian eta egindako lanak dira, eta, ikusten genuena da, itsasmaila oso bortizki igotzen bada, murriztu daitezkeela, badakigu plentziko padura gixajoa, nahiko konfinatuak eta daudela, baina haien bat bosten edo murriz litekela, ez? Eta hau ere, ekonomiaren ikuspuntutik, ekosistemek mateizkuten zerbitzuak monetizatu daitezke edo kalkulatu daiteke euren balio ekonomiko, ez? Eta ikusi genuena da, hau ez dago ondo, baina, garrantzitsua izan zitekela. Bale, hau bai da, hau da kostalde osoan, 86 eta 225 milioi euro arteko kaltea gertalitekela, eta, gero plentzian ikusi genuen itsasmailaren igoera gehi itsasgora astronomikoen bakarrik, bakarrik itsasgora astronomikoa, hor ez dira sartzen muturreko gertakariak eta kalteak handitu zitezkela bikoiztu zitezkela agertokerik onenean eta 10 aldiz handitu gero eta itsasmaila handiagoa izan da. Hau mende amaierako estimazio bat da. Beste azterketa batean ikusi genuen, beste koloreak adierazten du, hau da Parisko helburuak beteko balira, hau da tarteko bat, eta hau da ezkorra, horregatik dago gorria. Eta, Bilbo, Biarritz eta Donostia, Euskal Kostaldeko herrietara ikusten duena, eta ikusten duguna da, hemen adibidez, eman dezagun Parisko helburuekin bat egiten dugula. Hala ere, itsasmaila gorantza jarraitzen duenez eta inertzia bat daukanez, Parisko helburuekin bat egingo bagenu ere, eta neurriak hartukoz bagenitu, Bilbon, mende amaieran, urtero, 76 milioi euro inguruko kaltea gerta daitekela. Donostin Biarritzen txikiagoa eta Donostin ere bai. Batematek pentsatzake, kasagetik Donostin txikiagoa, askoz aurpegia ematen dio itsasoari, baina Bilbo da itsasadar bat, eta horrez da Bilbo bakarrik, eta Bilbo Barakaldoz ez dago eratu da. Hori da, azalpen honen, hirien arteko desberdintasun honen azalpena. Eta bi hauek, okerragoak diren, bi agertoki hauek dira, probabilitate txikiko egoerak. Guk normalean, klima aldaketan, datuak eta ematen ditugunean, bataz besteko datuak ematen ditugu, baina, hor probabilidadea badago, gauzak okerragora ere jotzeko. Eta hau da Euskal Herria, baina pentsatu behar dugu, da leku batzuetan aukiri bati da, Pazifikoko uharte batean, eta hau da dagoeneko 5 urteko argazki bat edo, eta hori, munduko beste leku askotan askoz okerrago daudela, eta gainera gutxiago sortu dutela klima aldaketa. Klima aldaketa da, hala da, horre hemen ere justizia edo etika arazo potolo bat dago, eta hori ikusten dare bai nazioarteko negoziazio horietan, azken esaten duzu, herrialde industrializatuek egin beharko lukete
esfortzu handiena, eurek sortu baitute arazo hau, ez? Eta bestalde gu jasotzen ari gara. Eta hau ikusten dugun bezala, migrazioaren asuntoa, gero hainbeste eragin daukala gure gizartean ere, hau gertatzen ari da, eta areagotuko da. Batez ere, Afrika, erabat azpigaratutako herrialdeetan, ez? Inpaktuak ikusi ditugu, beraz badakigu, klima aldatzen ari dela, inpaktu batzuk gerta daitezkela, orain zein da gure rola, ez? Edo zer egin dezakegu honi aurre egiteko. Alde batetik ikusi dugu isurpenak murriztu behar ditugula, baina beste alde batetik ere inpaktu batzuk gertatuko dira. Orduan, inpaktu hauei erantzun bat ere eman behar diogu, bale? Zer egin genezake? Bueno, ezagutzen duzue azpiegitura hau? Londreseko, Thamesiseko, bai? Hau da, 80ko hamarkadan egin zuten, harresia edo barrera, ez? Barrier deitzen da, Thamesiseko barrier. Eta hau da, orain itxita ikusten duzue, baina ate hauek zabaldu egiten dira. Horrela. Zabalik dago, eta horrelako gertakari bat, edo itsasoaren aldaketa bat gertatzen dira, izten dute. Leku batzuetan, azpiegiturak beharko ditugu. Besteko batez ere, gune kontsolidatuetan, urbanoetan, non ezin dituzu etxe guztiak bera bota, ez? Leku batzuetan, horrelako azpiegitura gogorrak behar izango ditugu, ez? Hemen dago beste adibide bat, hau da... Bilbo, Zorrotzaurre, bale? Zabalduta, kanala zabalduta. Kanala zabalduta, orain dagoen bezala, baina, hau da argazki bat horrela polita, eta, hemen, kanalaren zabaltzearen atzean egon zana izan zen uraren txosten bat, ura agentziak. Eta ura agentziak esan zuen, hau urbanizatu nahi baduzue arriskua dagoenez, egin behar duzue espazioa eman ibaiari, nolabait, bale? Eta orduan, horrelako batzuetan ez dira bakarrik azpiegitura berriak, baizik eta egokitu daitezke gune batzuk eta saiatu ibaiei edo itsasadarrei espazioa ematen. Elisa eta Zorrotzaurreko nivela altxatu da bere. Eta Zorrotzaurreko nivela altxatu dute, bai. Dagoeneko egina dagoen gunean ez, baina garapen guztia etorriko dena, hor leku batzuk 5 metrota baino, Bai. Ez dakit hori azkenean nola, baina aurrikusita dago, asko igotzea. Beste kasu batzuetan, naturak ere gure alde jokatzen du, ez? Eta hau da, beste bideo txiki bat, hau da tanke bat, modelizazio tanke bat, ingenieritza eskoletan eta erakusten dutena, eta orain ikusiko duzue, han pala bat hasten dela ura jotzen, orduan olatuak sortzen dira, eta hemen ikusten duzuen, landare hau da, manglarek edo jokatzen duten rola, bale? Oso gauza xumea da, baina oso argi ikusten da, lehenengo manglarek sufritzen dutela olatu bortitzena, baina atzeko manglarek gero eta gitxiago, eta atzean dauden komunitateak eta herriak eta bar, listoka listo, ez dira enteratzen. Zer gertatu da, erabiltzen ari da, munduko bankuak eta orain bultzatzen ari da, horrelako neurriak asko, Bangladesh eta Asia-Pasifikoko gune horretan, garai batean manglareak ere mozten zirelako, eta orain kontrakoa, orain inbertitzen ari gara manglareak berreskuratzeko. Gainera manglarek beste onura bat daukate, hau da, ez dute bakarrik babesten horrelako olatu bortitzen kontra, baizik eta laguntzen dute beste espeziak ere bertan garatzen, orduan naturak daukana da askotan onura gehigarriak emate dizkigula. Ez da bakarrik erantzun bat klima aldaketari aurre egiteko, baina natura bultzatzeko, bertoko jendearen bizimodua bultzatzeko, eta Holandarrek asko dakitenak uholdei buruz, bere ganean jarri zuten martxan gune batzuetan horrelako programa bat egiten zen Room for the River, eta egiten zutena da, garai batean ibaiari hartutako eremuak eta horrelako meandroak eta pixkanaka itzuli ibaiari, ez? Zorrotzaurren gauza xumetxo bat egin da, hau da beste eskala baten, ez? Eta hauek dira,
hori ez, win-win edo irabazi konponbideak. Hau da, alde batetik klima aldaketari aurre egiten diogu, baina beste alde batetik padurak eta gune naturalak eta berreskuratzen ditu. Eta paduraz ari garela, hau ezagutuko duzue, padurak oso ekosistema interesgarriak dira, gaitasuna daukatelako sedimentu iturri nahikoa baldin badaukate, sedimentu hori harrapatu eta euren topografia igotzen joateko. Eta ikusi da, hazkundea egon dela, Urdaibai, hemengo paduratan eta bar. Karo, hori beti ere itsasmaila igoera hori motel gertatzen bada, bateko gertakariak gertatuko balira, komplikatuagoa litzateke. Honekin esan nahi dut, batzuetan, igual ez da asko egin behar, baizik eta mantendu daukaguna, ez? Azkenean egokitzen di joan esi bat suposatzen dute. Beste kasu batzuetan ere, neurri xumeak izan daitezke. Hau, lehen erakutsi dizuetan, garai bereko argazki bat da, eta ikusten duzuenez hemen, fronte guztian daude horrelako egurrak. Eta orain pasatzen baduzu desalotzetik ikusiko duzu, tabernan albo batean horrelako egurrak daudela, ez? Beraz, leku batzuetan, norberak esartzen dituen neurriak ere, horrelakoak beharrezkoak edo izan daitezke. Da, beti, pensatzen dugunean, aurre egin behar diogu klima aldaketari eta burura etortzen zaiguna da, hori, ez? Dikeak edo azpigiturak, baina neurri mota asko daude, eta batzuk gure esku eta merkeak dira, ez? Nolabait. Kopenhague da hiri bat asko egiten ari dena klima aldaketaren inpaktuei aurre egiteko, horri esaten diogu egokitzapena, bale? Klima aldaketari egokitu. Neurri hauek guztiak egokitzapen neurriak dira. Kopenhague da hiri bat mundu osoan ezaguna egiten ari den lanagatik, eta euren klima aldaketako planatik ateratako irudi bat da, hemen ikusten duzue sortu dutela horrelako bulebar txiki bat bi eraikinen artean. Kopenhagen bi arazo nagusi dituzte, alde batetik euri bortitzak eta beste alde batetik kostaldeko arazoak, ez? Kasu honetan, egiten duena da gauza bat ez duena bakarrik balio babeserako, baizik eta babes hori behar ez duzun denboraren 88an, gune hori ere erabili dezakezula, ez? Orduan, horrelako neurri, kreatiboak, zabalak, erabilera nitzekoak ere beharrezkoak ditugu, bai? Gero, larrialdi abisuak, alerta sistemak eta horrekin erlazionatutako guztiak bultzatu behar dugu, jendea horrelako gertakari bat gertatzen bada, jendea salbu mantentzeko eta eraikinak eta hori eguneratzen joan bar gara klima aldaketari erantzuteko, eta hau New Yorkeko argazki bat da, eta New York ere beste referente bat da, Sandyren ostean inbertitu dutelako mila eta milaka milioi dolar egokitzapenean, ez? Eta egin dituzten gauza asko daukate, erlazioa daukate plangintza urbanoarekin, hiri plangintzarekin, bale? Hori da oso tresna garrantzitsua, lurralde antolamendua eta hiri plangintza, eta hori gure esku dago, bale? Egokitzapeneaz ari garenean askotan ez da nazioarteko elkarrizketan menpe dagoen zerbait, eta herriz-herri garatu daitezkeen gune batzu, neurriak, ez? Eta kasu honetan, nik uste dut herriz-herri eta Euskal Herrian ere herriz-herri aztertu beharko genuke zeintzuk diren etor daitezkeen arazo nagusiak eta nola egin dizaiokegun aurre. Eta desde luego, baldin badakigu inpaktu bat edo joera bat dagoela, prebentzio neurriak bultzatzea, ez? Arriskua ekiditea, hori da funtsezkoa. Azken mezua, 50 minutu justu dara bat, klima aldaketak eragiten dio, lehen hitz egin dugu bizkat garapen bideko herrialdeak eta herrialde industrializatuak. Geure sozietateetan, gure gizartean ere, badaude ahulagoak edo urrakorragoak diren kolektiboak. Eta horiek ere parte izan behar dira, erantzunaren parte izan behar dira. Kontutan hartu behar dugu adibidez, nagusiek gehiago sufritzen dutela, bero boladak datozenean. Ez dugu hitz egin bero boladetaz, kostaldeko historiarekin ari ginelako, baina bero boladak ere badakigu gero eta gehiago eta gero eta luzeagoak izango direla, ez? Eta nagusiak, umeak, kolektibo urrakorrak dira. Baina baita ere, bazterketa ekonomiko sozialean dauden kolektiboak ere hor,
Adibidez, Bartzelonak dauka klima aldaketa plan bat oso politia eta egin dituzte horrelako azterketak kontutan izan da, gizarte Bartzelonako hiriaren ezaugarri desberdinak, ez? Orduan, hori nik uste dut ere beste mezu garrantzitsua dela, ez? Berdintasuna, justizia eta horrelako gauzak ere txertatzea klima aldaketaren plangintzan. Eta, beste barik, etxera eramateko mezu batzuk, klima aldaketa erronka itzela da, bale? Ikusi dugu, aldaketak gertatzen ari direla eremu askotan eta gure gizartean ere eragina izango duela, sentitzen hasi gara, gure isorpenak sakon moztu behar dugu, eta gogoratu hor energia eta garraioa daudela batez ere hor gauza asko aldatu beharra dago, eta aldaketak ez dira errasak izango. Inpaktu larrienak ekiditzeko gai bagara ere inpaktu batzuk sufrituko ditu, beraz, egokitzapena ere egin beharra dago, eta gainera hori herri egin daiteken gauza bada. Eta azken mezu bat, gizarte zientzietan ere evidentzia dagoela klima aldaketak gelditzea, naiz eta esfortzu eta koste handia izan, eraginkorragoa dela, bai ekonomikoki gizartearen ikuspuntutik eta ingurumenaren ikuspuntutik, inpaktu horiek jasotzea baino. Eta besterik baga. Besterik gabe?